Argiaren podcastak. Geure bizitzetan gaur egun hain presente aldago artoa? Hasiera batean ematen du ezetz, ezta? Bai, supermerkatutan eta ikusten dugu, krispeta jaten ditugu zinemara joten garenean, baina ez dauka halako presentziari gure egunerokoan. Aldiz, folklore gaietara jotzen badugu, edo herriko festetara, edo urtean zehar baditugun mugarri jakin batzutara, ikusten dugu taloa oso presente dagoela, lokotx bilketak ere presente daudela, folklorean baduela presentzia hori, ezta? Tradizioari lotzen zaio, artoa, ala aipatzen duzu, larrunean. Hala da, ez dakit, oso historikoa da ez, bere bizitza. Bai, dena den egia da, tradizioa beti kakotxartean jartzea gustatzen zaidala. Eta, bere edizio lanetan aritu garenean, eztabaida bat izan da, ezta? Azken finean, tradizioa hitz egiten dugunean, askotan joera dugu pentsatzeko tradizioa dela gauza finko bat, oso antzinatik heldu dena, eta inolako aldaketarik izan ez duena, eta aldiz, larrun honetan pixka bat erakutsi nahi izan duguna izan da, tradizio horiek, historikoki kokatu daitezkela, eta gainera kasu askotan, honetan adibidez, oso modernoak direla. Mugarria ezarri zuen artoak. Bai, esan dezakegu, gure irudimen kolektiboan dagoen bizimodu tradizional hori, baserriaren inguruko iruditeria guzti hori, artoaren sarrerak kodifikatu zuela, ezta? Eta duela 250, 300 urte kokatu dezakegu horren guztiaren sorrera. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta hau Larrun podcasta da. Hilero, argiarekin banatzen den Larrun aldizkariari ahotsa jarriko diogu. Munduan gehien ekoizten den zerealaz, artoaz hitz egingo dugu 10. saio honetan, artoaren iraultzaz, hobe esan da. Iraultza eragin edo iraultza egin zuelako artoak orduko euskal gizartean eta kontinente zaharrean ere bai, iraultza jarduera ekonomikoan eta horren eskutik baita landa eremuaren arkitektura deitu albazaio bintzat, horretan ere bai. Horixe bera eta kontu gehiago aletu ditu Josu Narbarte argiako kolaboratzaileak martxoko Larrun gehigarri monografiko honetan. Josu, ongi etorri. Eskerrik asko. Astapenetatik edo hasteko aipatzen genuen hasieran ez, beste lehengai batzuk bezala, jatorriz ez da Europarra artoa, baina Europan eta geurean mugarria ezarri zuen. Bai, artoa Europara iritsi zen lehendabiziko aldia 1492an izan zen. Cristobal Colonen lehendabiziko bidaiaren ondoren. Beraz, esan dezakegu, aro modernoan hasi zen globalizazio horren lehen unetik, artoa izan zela bidaiari horietako bat. Artoari zer ikusten zioten, ezertzen, pixka bat, positiboki baloratzen zuten hona ekartzeko? Hasiera batean, gai eksotikoa zela. Kolonek bere egunerokotan idazten du bidaiaren froga gisa ekarri zula. Bertan Karibeko irletan presentzia handia zuen labore bat zen, gainera bertako biztanleriarentzat bai egilikadura aldetik, bai simbolismo aldetik garrantzia handia zuena, eta froga gisa ekarri zuen Iberiar penintsulara eta hortik aurrera hasi ziren esperimentazioak artoa egokitzeko bertako laboretan. Izena ere handi datorkio, ez? Karibe irletatik aipatzen duzu. Bai, artoaren izen zientifikoa Zeamais da, Linneok eman zion, landaren taxonomia, lehen taxonomia ezarri zuen botanikariak, eta mais izena eman zion, hain zuzen ere, tainoek Karibeko irletan ematen zioten izena zelako. Urte osoan ereiten zelako ere, han ikusten zuten ez, Kolonen egunkari horietan aipatzen da, nola egunero edo urte osoan ereiten zen, eta hori zen pixka bat, zuen puntu garrantzitsuenetako bat. Bai, Europan ereiten ziren zerealekiko diferentzia nagusietakoa zuen artoak, hazkuntza ziklo nahiko azkarra duela, eta beraz, hainbat uzta ematen dituela urtean zehar, eta horrek elikadura aldetik badauka bere garrantzia ezta. Euskal Herriko hortuetan gero hartu zuen ala tokia, probatzearen ondorioz, fase nahiko esanguratsua ez, hasieran garrantzia gutxi eman eta aberentzako jana izatetik, gero pertsonen gana pasatzea.
Bai, Euskal Herrian eta Europako beste hainbat txokotan, ez? Esan beharra dugu Europa hego-mendebalde osoan, klima hezea eta epela duten eskualdeetan, Euskal Herria bezalakoetan, Portugaletik hasi eta Italia iparralderaino artoak edapen izugarri izan zuela. Eta esan duzun bezala, hasiera batean bai, baratzetan lantzen zen, ezta? Barazkiekin eta fruitekin eta oro harreko izpen txikia duten beste laboreekin, esperimentazio fase horretan, eta baita ere beste abantaila batengatik, eta da, soroek ez bezala, baratzek garai hartan ez zutela zergarik ordaintzen. Nola da konturia aziendaren aipatzen, sakontzen duzu esente larrunean? Bai, pentsatu behar dugu, erdiaroko Euskal Herrian nekazaritza sistemak orokorrean nahiko urriak zirela. Pentsatzen bali dugu gaur egun baratzeetan lantzen ditugun produktu gehienetan askok Amerikar jatorria dute, ez artoak bakarrik, piperrak, patatak, tomateak, kalabazak ere Amerikar jatorria dute, ezta? Beraz, pentsatu behar dugu, artoa eta produktu guzti hauek iritsi aurretik, bertan lantzen ziren produktuak askoz gutxiago zirela eta horrek eragina zuela baita ere uztan. Beraz, abeltzaintzak bazukan pixu bat, basoak, bazkalekuak ugariak dira eta populazio gutxiago zegoen garaian ugariagoak ziren eta abeltzaintza horrek ere ematen zuen bere garrantzia, ematen zion bere garrantzia bertako ekonomiari. Artoak ordea desplazatuarazi zituen beste lehengai batzuk, ez? Baratzetatik aipatzen duzu. Arta txikia zari zara. Bai, lehen esan dugu maiz hitza tainotik heldu dela, amerindiar hizkuntzetatik heldu dela, baina euskeraz beste izen bat dauka, artoa. Eta artoa euskerazko hitz zarra da eta antzina arta txikiari egiten zion referentzia. Arta txikia zen, labur esateko gariarekin txandakatzen zen neguko zerealetako bat, pixka ekonomiaren osagarri bezala, ezta. Artoa iristen denean, bere uztak asko ugariagoak dira, eta beste zereal txiki horiek, arta txikia, baina baita ere oloa, baita ere zekalea, baita ere beste labore txiki horiek desplazatu egiten ditu, eta arta txikiaren kasuan guztiz ordezkatu egiten du. Eta hainbeste ordezkatzen du, zein izena ere kendu baitzion, gaur egun artoa Amerikar jatorrikoari deitzen diogu, eta aliz garai baten artoa zen hori gaur egun arta txikia da, ezta? Fenomeno hau dena den berriro ere ez da Euskal Herrian bakarrik gertatu. Joaten balin bagara Portugalen artoari millo deitzen diote, eta arta txikiari millo miudo, hau da, arto txikia. Joaten balin bagara Piemontera, Italia iparraldean, Melia garai batean arta txikiari referentzia egiten zion izena, gaur egun artoaren zatera biltzen da. Proventzan, Oksitanian ere gertatzen da. Beraz, nahiko fenomeno orokorra izan zela ematen du. Artoak desplazatu zituen besteak, baina zergatik geratu zen artoa erdigunean? Lehen aipatu dugu artoak badaukala hazkuntza ziklo labur xamarra. Gainera horri gehitu bertzaio klima hezeetan eta epeletan ongi egokitzen dela. Eta beraz, ematen askoz emankorragoa zen, ez? Beste zereal horiek baino. Badakigu Euskal Herrian adibidez Isurialde Atlantiarrean erdiaroan garia ereiten zela. Gaur egun guztiz desagertuta dagoen gari hori, 20. mende hasieran oraindik ere pixka bat lantzen zen, baina gariak klima aldetik baditu behar batzuk, Euskal Herrian Euskal Herriko Isurialde Atlantiarrean behintzat ematen ez direnak, ezta. Beraz, artoa iritsi zenean eta baldintza klimatiko horietara askoz hobeto egokiturik, berehala toki gero eta handiago hartzen hasi zen. Izatez badakigu, lehen aipatu dugun bezala, hasieran aberei emateko probatu zutela, esperimentatu zutela baratzetan, baina berehala goseteak uzta eskaisak ziren edozein baldintzatan, gizakiak jateko produktu egokia zela ere hartu ziren, ezta? Eta badakigu 17. mende hasieratik artoa zela laborari pobreen oinarrizko elikagaia dagoeneko. Zabalpen handia izan zuen, intriga eta jakimina ere, zuk dokumentazio lan handia egin duzu eta larrunera ere ekarrituzu, nola, ikusten da ez, bertako edo garaiko jendearen artean bazagoela halako jakimin bat eta idatzi batzuk eta artoari buruz mintzatzen zirenak. Bai, hain zuzen ere, garai honetan, aro modernoan, 16. mende bukeratik aurrera, gaude zientzia modernoaren lehendabiziko urratsak eman ziren garaian ere bai, ezta? Eta alde horretatik ikusten duguna da botanikariek bereziki
egin zituzten lehendabiziko landaren sailkapen saiakera horietan ere, leku handia eskaini ziotela artoari, herbario eta belar bildumetan leku asko eskaintzen diote, irudiak txertatzen dituzte. Hain zuzen ere, zelako landare bat, pixka bat, atera egiten zena ohiko sailkapenetatik, ezta? Amerikatik etorritako landarea izanik, ez zeukan hurbileko aiderik Europan, eta eztabaida handiak izan zituzten. Zer ote zen artoa, nondik heldu ote zen, noiz sartu ote zen, ze harreman ote zuen beste landare batzuekin. Eta iraultza eragin zuen, Larruneko abia puntura itzulita, ez? Artoaren iraultza titulatu duzula Larruna. Ez dakite, ze iraultzari buruz ari zara, bai jendearen bizitzetan eragingo zuen, jateko maneretan ere bai, baina ekonomian eta arkitekturan eta etorri ziren aldaketak. Bai, iraultzaren gai hau nik uste dut unibertsitatean historia ikasgairen bat izan duen orok entzun duela nik uste. Ze bada mito bat errepikatu izan dena hainbat eta hainbat aldiz. Euskal Herriko isuriala Atlantiarrean bereziki 17 eta 18 mendeetan hazkunde demografiko eta ekonomiko handi bat eragin zuen faktore bat bezala, ezta. Etengabe errepikatu izan den kontzeptua da artoaren iraultzaren hau, baina egia da oso datu orokorretatik abiatuta egin izan dela. Zaila da edo gutxitan egin izan da, horrek tokiko mailan izan duen eragina aztertzeko saiakerak egitea. Eta, pixkat hori izan da abia puntua. Iraultza hau, gure gizarte tradizionalkako txartean hau kodifikatu zen iraultza hau, zer da, zertan da, zer eragin izan zuen, nola gauzatu zen, ze erritmo izan zituen, hori izan da Larrun honetan aztertu nahi izan duguna. Eta zeintzuk izan dira aldaketak, zertan etorri ziren aldaketak? Ikusi dugu, suposatu zuela izugarrizko aldaketa, paisaia aldetik, elikadura aldetik, bizimodu aldetik, arloiaia guztietan. Dugu esaten dut, onara ekarri ditudan adibide gehienak, eta uste dut gero aipatuko ditugula, ezta, badira azken urtetan Euskal Herriko Unibertsitatetik eta Arantzadi Zientzia Elkartetik egindako hainbat ikerketa proiekturek eman dituzten emaitzen printza batzuk. Eta ikusi duguna izan da, alde batetik, gaur egun ikusten ditugun herri sareak, arkitektura tradizionalak, landa ekonomiaren ezaugarriak, paisaia bera, bizimoduak, egia da, erdi arotik garatzen zetuzela, haien erroak erdi arokoak izan daitezkela, baina gaur egun daukaten forma, edo 20. menderaino iritsi den forma, esan beharko genuke agian, artoaren sarreraren ondoren gauzatu zela, ezta. Beraz, pentsatzen baldin badugu baserrien arkitekturan adibidez, ikusiko dugu, baserri tipologia gehienak, badakigu zaharrenak 15-16 mendeetan kokatzen direla, ezta, denok daukagu buruan adibidez Igartu Beiti, Ezkion, 16 mendeko Tolare baserri adibide bezala, baina ez da baserri gehienen kasuan. Gaur egun ikusten ditugun baserri gehienak 17-18 mendeetan eraiki edo berreraiki ziren, eta beraien arkitektura egokituta dago, artoa biltzeko, artoa lehortzeko, artoa prozesatzeko, horregatik ditugu sabai aireatuak, horregatik ditugu balkoi luzeak, artoa lehortzen jartzeko, horregatik ditugu biltegi handiak, horregatik ditugu zenbait espazio berezi, ezta. Baina ez arkitektura bakarrik. Lehen aipatu dugu, dietan pentsatzen baldin badugu, baserriko elikagai tipikoa edo iaia paradigmatikoa taloa da, ezta? Taloa erabili izan da, bai ogi bezala, bai zopak egiteko, bai esnearekin hasteko, bai aurrei emateko, horrek erakusten digu ere, nekazarien, laborarien elikaduran artoak izan zuen garrantzia. Eta azkenik, badaukagu, paisaian oro har izan zuen garrantziaren edo izan zuen eraginaren ikuspegi orokor hori, ezta? Nola paisaia desberdinetan, inguru desberdinetan, eskualde desberdinetan, artoaren sarrerak eragin zuen, paisaia eraldatzea egokitzeko artoaren laborantzara. Artoa pobreen dieta ere hori, nabarmentzen da reportajean, horrek horrela segitu zuen mendeetan edo orokortu zen pixka bat? Nahiko gauza orokorra izan dela esango nuke. Azken finean, artoa sartu ondoren, aipatu dugu hasiera batean aberei jaten emateko erabilizela, berandu gabe pertsonen elikadurarako ere bai, baina artoa etzen bakarrik lantzen. Artoa txandakatu egiten zen lursail berean beste produktu batzuekin, eta oro har gariarekin eta arbiarekin.
arbia badakigu berei jaten emateko laborea zela, baina gariarekin ogia egiten zen. Eta beraz, ohiko txandakatze sistema horretan, artoa, garia eta arbia txandakatzeko sistema horretan, sortzen ziren 2 urtetan 3 uzta desberdin. Garia normalean erreserbatzen zen, bai errentak ordaintzeko, bai zergak ordaintzeko, elizaren amarrenak eta bar, eta orokorrean merkatura bideratzen zen, klase ertain eta altuen elikagai bezala, eta artoa gelitzen zen etxekoen elikagai bezala. Baserri eta etxaldetako aldaketak gutxi gora bera, aipatu ditugu, berreraiki behar izan ziren asko, manduzu adibide bat, baina zergatik berreraiki behar ziren, non dator zehazki moldaketa edo egokitzapen hori? Terrazen, sakontzen duzu formula horretan, ez? Nola terraza formako zerak hortuak edo egiten diren, baina baserriak berak zergatik behar zuen aldaketa? Azken finean, esan beharra dago, 17. mende baino lehenako baserria ez dakiguna nahiko mugatua dela. Adibide gutxi ditugu, eta ditugunak orokorrean badira tolare baserriaren ereduari erantzuten dioten baserri horiek, ezta? Eta tolare baserriak badira sagardogintzari lotutako nekazaritza espezializatu bati lotuta dauden baserriak, kasu askotan arrantzategi, Atlantiko iparraldeko arrantzategi eratara joateko espedizioak hornitzen zituztenak, beraz, esan dezagun tolare baserri horiek badirela gauzaneko espezializatua. Gainerako baserriak 17. mendea baino lehen nolakoak ziren, egia esan, dakiguna nahiko mugatua da, oraingoz, bai? Beraz pixka bat gehiago ikertu beharko genuke. Baina bai esan dezakeguna da, 17. mendetik aurrera zabaltzen diren baserri tipologiak, tipologia barroko deitzen diren horiek, eta batez ere 2 motatakoak ditugu, egurrezko bilbe egitura daukatenak, bereziki Lapurdin, Nafarroa iparraldean eta zabaldu zirenak, eta baita ere harrizko egitura dutenak, Gipuzkoan eta Bizkaian ohikoagoak direnak, 2 tipologia horiek 17. mendetik aurrera zabaldu ziren, eta esan dugun bezala, artoa prozesatzeko beharrezkoak ziren espazioak txertatu zituzten. Aipatu ditugu sabaiak, aipatu ditugu balkoiak, aipatu ditugu biltegiak, eta aipatu beharko genituzke ere, lehendabiziko aldiz, bizitokiak lehendabiziko solairuetan kokatu zirela, beheko solairuetan, ukuluak eta aberentzako, aziendentzako espazioak zeudelako, ezta? Beraz, agian hau ere sakondu beharko genuke pixka bat, barkatu. Abereak ere, etxeetan zeuden abereak, gero eta ugariago bihurtu ziren artoaren sarreraren ondorioz. Gero eta gehiago jaten zuten? Alde batetik, jende gehiago bizi zen, eta jende gehiago elikadura gehiago behar du. Baina beste aldetik, aipatu dugun 3 laboren txandakatze sistema hori, 2 urtetan garia, artoa eta arbia txandakatzeak, izan zuen eraginetako bat izan zen lurgorria desagertu egin zela. Eta lurgorria desagertzeak esan nahi du lurra askoz ere modu intentsiboagoan lantzen dela, horrek ongarrin gehiago eskatzen ditu, eta ongarri horiek ekoizteko aberen ximaurrak behar dira. Beraz, abereak ere bihurtu ziren gero eta garrantzitsuagoak etxeetako ekonomietan. Zer esan nahi du honek? Azkenean, lursail gero eta txikiagoetan, uzta gero eta handiagoak lortzeko aukera mantzola hartuak, nekazaritza gero eta intentsiboago baten bidez. Eta horrek esan nahi duena da, ordura arte, askoz ere modu zabalagoan, lausoagoan, estensiboagoan egiten ziren hainbat prozesu, etxe eskalan kontzentratu zirela. Eta arkitekturen berrikuntza horrek, eta arkitektura baserri monumentala handi eta hiperespezializatu horiek agertzea, bada etxeak unitate produktibo bezala hartu zuen garrantzia horren lekuko bat. Ez dakit ongi azaldu dudan. Bai, oso argi geratu da, bai. Hasieran aipatu dituzu, ez, ikerketa batzuk, arantzadikoak, EHUkoak, zertan ari zarete, edo zer da pixka bat, sakontzen ari zaretena? Bai, azkenean, gure ikerketa taldeen helburua da aztertzea nola landa gizarteak egiten dituen lanak nola eraldatzen duen ingurumena. Eta horrek ze impacto ze eragin duen, bai topografian, bai lurzoruetan, bai hidrografian, bai landaretzan, ekosistemetan, eta nola nekazaritza eta beltzintza eredu desberdinak, eragin desberdinak dituzten ingurumenean, eta batzuk iraunkorragoak, batzuk jasangarriagoak, besteak suntsikorragoak, ezta. Testu inguru horretan, artoaren sarrera oso interesgarria da,
prozesu hauek behatzeko, ze azken finean oso aldaketa azkarra ekarri zuen, oso aldaketa bortitza eta esaten ari garen bezala oso aldaketa sakona. Bai, adibidez, lurzoruak aztertzera joaten garenean ikusten duguna da, ximaur adizioak, materia organikoa, ximaurretatik eratorritako materia organikoa, kontzentrazio asko handiagoetan dagoela aro modernoko lurzoruetan, erdiaroko lurzoruetan baino. Horrek badotkartza bere arazoak ere, adibidez, lurzoruak azidifikatzea. Eta horrek ekarretzen du ere beste praktika batzuk nagusitzea. Adibidez, karea botatzea lurzoru horiei, ximaurrak eragindako azidifikazio hori orekatzeko, ezta? Eta ez da kasualitatea, Gipuzkoako, Bizkaiko, Nafarroa iparraldeko, Lapurdiko baserrien inguruetan begiratzen hasten bagara, berehala ikusten ditugula karobiak edo gixulabeak, hain zuzen ere gixu hori, kare hori ekoizteko, eta nekazaritza sistema intentsibo horretan integratzeko ezinbesteko osagai bezala. Beraz, gure helburua da pixkat behatzea, nola nekazaritzaren eraldaketa horiek eragiten duten, antropizazio deitzen dugun hori ingurumenen, ez da, gizakiaren paisaien eta arkitekturan. Hori da. Arkitektura eta paisaia pixka bat zeharkatzen duen ere bada ibaien tranatze bat ematen dela ere bai, ez? Fortzatzen den prozesu bat. Bai, azken finean, lursail gero eta txikiagoetan, modu eta gero intentsiboagoan ekoizten ari baldin bagara, horrek esan nahi du, arriskuak kudeatzeko ere, gero eta eskuartze bortitzakoak egin beharko ditugula, ezta? Ibai arroetan, ordura arte, nahiko modu lausoan, nahiko modu estensiboan, bazkaleku bezala erabilitako ibaien inguruko ibarretan, eraldaketan nabarmenak ikusten ditugu. Eta horren adibide da, besteak beste, iaz berastegin egin genuen eskuartze txiki bat, eta bertan ikusi genuen argi eta garbi, nola, berastegiko etxeak orokorrean aranaren ertzetan kokatuta dauden, zergatik aranaren sakona ibaiak zeharkatzen dulako, eta garaian, ibaiak edozein uholde txikik eragintzezakelako, bailaraia osoa urez saturatuta gelitzea, ezta? Hori noski, nekazaritza intentsibo baterako oztopoa da. Eta beraz ikusten duguna da, 1722 urtean, okerrez baldin banago, berastegiko udalak erabakitzen duela ingeniari bat izendatzea, hain zuzen ere, ibaiak analizatzeko, ibaiaren inguruko ibarrak drenatzeko zanga sistema bat zabalduz, eta ordura arte, uholde arriskupean zegoen eremu hori, nekazaritzarako egoki bihurtzeko. Lanketa interesgarriak beste makina minutu ere pasatuko genituzke hemen, baina maitutzat emango dugu eta irakurleari ere eta entzuleari kasu honetan gonbitea luzatu larruna irakurtzeko. Josu Narbarate eskerrik asko azalpen hauengatik eta irakurtzeko beta hartzeko ere deia guztiei. Mila esker zuei gonbidatzeagatik eta aprobetxatu nahiko nuke esateko guretzat ikerlari bezala ere izugarrizko luxua dela argia bezalako edabide batek espazioa uztea gure ikerketen emaitzak zabaltzeko. Artoaren iraultza larruna martxoaren amaierako argiarekin batera banatu denak korrikaren azala daraman argiarekin, beraz aste santutako porrak dituenak hortxe badu patxadaz irakurtzeko beta. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu egin argiako kide.